publikoa ardatz izan da, nolabait sare bakarrerantzako progresiboa den publifikazio bidea egin behar dugula. Eta hau dalako daukagun tresna bakarra. Orduan, gizartea gaur egun daukagun egoerarekin zerbitzu publikoaren alde egin behar dugula argi eta garbi daukagu. Ez daukagu besterik. Euskara guztiona eta guztiontzat. Hori aspaldiko leloa da euskalgintzan eta hala izan beharko litzateke. Hortaz, hezkuntza segregatua, bereiztua baldin badugu, helburu hori erdiestea ezinezkoa izanen da. Lortu behar dugu ikasle guztiak eta zonalde guztietan euskarazko murgiltze ereduetan egotea. Eta bide bakarra da irakaskuntza publiko euskalduna izatea. Eskola segregazioa ikaragarri handitu da. Batez ere jatorri etorkinekoa, jatorri atzerritarreko familien eskola segregazioa da bultzatu dena. Azkenean sare erdiak jartzen dituen mekanismo baztertzaileen ondorioz eskola segregazioa ikaragarri handitu delako. Argi dago nolabait bai behar degula hezkuntza lege bat edo nolabaiteko araudi bat egun dugun errealitateari konponbide bat emango diona, ez? Eta guk Steilasetik horrekin bat egiten dugu. Edo nola argi dago hori izan behar badu, prozesu parte hartzaile baten ondorio izan beharko dela eta ez goitik beherako prozesu baten ondorio. Guretzat sindikatuan garrantzizkoa da denok denon berri izatea, gainera bi dinamika oso ezberdin izate ditugu, ze Nafarroan badugu gobernu bat eta hemen EAen bada beste bat, eta importantea da denok denen berri izatea.